Kaixo zuek, ze moduz bueltia eskolara, espero dugu oso ondo. Bueno, dakizuen bezala, San Anton eguna gerturatzen dago, eta urtero ekintza bat prestatzen dugu San Anton egunerako, baina aurten domikia tokatzen da, eta orduan erabaki dugu astelehenera pasatzea. Bueno, ekipainitzak esan daban bezala, aurten San Anton eguna urtarriak 18 ospatuko dugu Elgoibarren, beraz, guk urtarriak 18 ere bai ingo dugu ekintza. Beste urte batzuetan atzaldietan puzgarrixak egoten dian plazan, guk ekintza goizetaren izan dugu. Aurten kontuen eukitxa ez diala gongo puzgarrixak, pentsa dugu atzaldian itxia ekintza. Bai, atzaldian izango da, esan bezala urtarriak 18, 3:00 7:30 arte. 4 ordu, bale? Eta ingo duguna da barruko ekintza bat, bai? Ontxanek esplikauko diguna, zertan oinarritxuko da. Bale, Sarak aipatu bezala barruko ekintza bat izango da eta bertan ingo ditugu giltzatakuak alde batetik eta gero talde dinamika batzuk ingo ditugu daun artean. Orduan, giltzatakuan ideia bat eukitzeko adibide batzuk preparatu ditugu, adibidez hau botoiekin dako giltzatako bat, hau izango zen arixakin ponpoia handi bat sortuta, eta hauek beste adibide batzu dira alambriakin eta perlita txikixekin indakuak. Eta gero ditugu ere beste adibide batzuk. Orduan, gure partetik animatzeko asteleheneko ekintzara, eta ondo pasauko dugula, eta besterik gabe, ondo pasau hastia eta astelehenean gaude, bale? Agur! Ei, ekipo, barkatu, aztuin jakula, gogoratu izen ematia zabaltzen dela gaurtik 15, bale? Animo eta apuntau!